Daniel Zabalegik bezala, bi guardia zibilen artean, lokatzez betetako larrean zehar daramatenean. Zutoina, biztakoa denez, antxe lotu behar baitute hiltzeko, zein egur motatako ote den pentsatzea bururatzen baitzaio. Biztan zegoen pinua zela. Koloreagatik, adabegiengatik ere bai, eta are gehiago erretxina itsaskorragatik. Atzetan sentituko baitu, baita usaindu ere, lotuko dutenean. Zutoin pinuskoa, lurrean gaizki sartua, bizkarra kontra jartzean kilikolo mugitzen dena. Hilko dutenean, ez dio kargari eutziko. Burua giratzen duela esaten zaigu. Burua giratzen hasten dela, ausoko pentokan, ekialdetik, eskuinetik beraz, galdu diren egazti txiki beltz batzuen egada jarraitu nahian. Baina amaitu gabe eteten du mugimendu hori. Bere aurrean, 21 metrora, geratu den kamionetarizo. Ez du deus berezirik sentitzen minutu gutxinen buruan, gorpu hartuko duen zerraldoa ikustean. Eta txoferra ere berari begira sumatzen du, arreta handiz. Eta burua makurtzen ikusten du gero, lotxatuta bezala bera ere begira dagokiola konturatzean. Gurpilak ostiko jotzeari ekiten dio, airez nola dauden neurtzeko bezala. Burua eskuinetara biratzen jarraitzean, txirritxoen hegaldi aldakorra dakusa berriro, esku beltz laburren antzera, isten eta zabaltzen, despedida gisa. Despedida gisa, zeru gris ezean. Ezinbestekoa zen, zeru grisaren eta ezetasunaren aipamena. Operetako espioiaren eriotzak, unkituriko mutikoa gogoan. Una mañana de invierno en Inglaterra, irakurtzen zuen ark, tapa arrosa igatuak eta horri beiz, tita marroi zipristinduak zituen liburuan. Izebaren komodako labanda usainekoan. Antze ikasi zituen bere herriko badiaren kolorea zehazteko hitzak. Badia irailean, ondartza utzik eratzen zenean, gris distiratzu, zelofanetan bildua.